Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur urriak 22 asteartea. Elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, Antsoaingo zinegotzia den Jon Garair etorriko da platora. Antsoaingo udalak proiektu piloto bat martxan jarri du, jantoki kolektibo osasungarria eta iraunkorra, eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1905 250 pertsona hil zituen Txileko poliziak haragiari jarritako zergaren aurkako manifestazioari tiroka. Urte batzuk geroago, 1972an, Vancouverreko mugimendu feministek Sorguk sindikatua eratu zuten Kanadan. Egun berean baina 2010an, Espainiako poliziak 15 gazte atxilotu zituen Euskal Herrian, segi gazte mugimenduko kide izatea egotzita. Eta bukatzeko 2019an, Espainiako futbol ligako emakumeek greba mugagabea deitu zuten. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteartean, Arrosadiako liburutegian arratsaldeko 6etan ipuin kontaketa egongo da Maitane Perezekin. Ipuinak eta ipuinak eta ipuinak eta ipuinak. Ordu betez, Maitane Perezek ipuin berri eta zirraragarriak kontatuko dizkie txikienei. Ipuinak, ipuinak eta ipuin gehiago, gelditu gabe. Asteazkenean, alde batetik, postdatarik gabeko gutunak izeneko antzerkia egongo da Nafarroako Antzerki Eskolan, antzerkiaroa ekimenaren baitan. Postdatarik gabeko gutunak Kepa Errastik idatzitako bakarrizketa partekatua da, Xake produkzioak ekoitzuta. Mikelek 5 urte eman ditu preso eta ordubete geratzen zaio bizimodu berri bat hasteko. Ordubete hori postdatarik gabeko gutunak bidali dizkion pertsona ezezagun bati eskainiko dio. Arratsaldeko 7etan Nafarroako Antzerki Eskolan. Sarrerak dagoeneko eskuragarri daude. Beste alde batetik Venezuela Setiopean izeneko hitzaldia egongo da Euskaldunon biltokian, Txantrean. Arratsaldeko 7:00 Euskaldunon biltoki Venezuela Setiopean hitzaldia antolatu du Txantreako Euskaldunon biltokik. Iñaki eta Joren eskutik izango da hitzaldia, eta gaur egungo egoera ulertzeko gakoen inguruan arituko da. Ostegunean, Labea bakarrizketa probalekua bertso saioa egongo da Labagunean, Iruñean. Labea izanen da urriaren 24an arratsaldeko 7:00 Laban ohi bezala. Daniel Pascual, Asier Galarza, Aiora Esperantza eta Michel Martínez dira oraingoan bakarrizketan arituko direnak. Txisteak probatuko dira, agian baten bat errepikatua egongo da ere, baina gehienak berriak izango dira. Ostiralean, alde batetik, Katakrakeko irakurle taldeak detaile xume bat liburua izango du aztergai. 1948ko Arabiar-Israeldar gerran zehar 700.000 palestinar baino gehiago izan ziren beren etxetik egotziak. Zenbat hamarkada geroago, 21. mendearen hasieran, emakume palestinar batek gertakari horri buruz artikulu batekin egin du topo, eta arekin lotutako detaile xume batekin obsesionaturik bidaia arriskutsu bati helduko dio lurralde okupatuetan zehar, egiaren bila. Bidaia arriskutsu bati helduko dio lurralde okupatuetan zehar, egiaren bila. Irakurle taldean, Adania Sibili idazlearen detaile xume bat aztertuko dute, arratsaldeko 7:00 Katakraken. Beste alde batetik, emakume baten borroka eta metamorfosia izeneko antzerkia egongo da ikusgai Altsasuko Lortia kulturetxean. Eneko Sagardoi protagonista duen antzezlanean seme baten eta haren amaren arteko elkarrizketa entzuten dugu. Euren arteko harremana sendatzea eta hainbat gauza aitortzea helburu du obrak, eta Eduard Louisen eleberriaren egokitzapena da. Arratsaldeko 7:00 abiatuko da emanaldia. Sarrerak 8 euroan eskuratu daitezke. Gainera, Untaz eta Hartaz kontzertua egongo da Nafarroako Antzerki Eskolan. Untaz eta Hartaz musika emanaldia Joseba Sarrionendia eta Ruper Ordorikaren eskutik. Emanaldi berezia egingo dute biek Nafarroako Antzerki Eskolan, karrikirik antolatuta.
Arratsaldeko 7 hasiko da emanaldia eta sarrerak 15 euroan eros daitezke. Azkenik, Dudem izeneko gastro-showa egongo da geltokin. Einaut Zubizarreta biolontxelista gazteak munduko txoko ezberdinetako musika tradizionaletan jarri du fokua. Musika eta dantza ikuskizun honetan moruren bidaia kontatzen da. Zerk eraman zuen moru bere sorterria utzi eta bizi berri baten bila joatera? Gaueko 9 izango da. Kontsultatu menua eta izena eman. Larunbatean, batetik Ene Kantak bisonte mastodontearen bila ikuskizuna egingo da Atarrabiako kulturetxean. Suaren inguruan lo ondoren jeiki dira. Taldea prest dago Eizara joateko. Oraingoan bai, oraingoan harrapatuko dute bisontea. Isiltasuna nagusi taldean doaz. Denak erne bisonteari so. Prest daude, geziak bizkarretik hartu, harrapatu ote dute bisonte mastodontea? Harrapatuko ote dute bisonte mastodontea? Hala bisonte mastodonteak harrapatuko ditu 5 lagunak. Arratsaldeko 4 izango da lehenengo emanaldia, eta bigarrena 6 Sarrerak 8 euroan eskuratu daitezke. Bestetik Sandurzelaiko Zibiboxean Obidio Bidaiaria izeneko txontxongilo eta musika emanaldia egongo da. Obidiok olerkari eta bidaiari nekaezinak inongo lurraldera joan nahi du, eta horretarako goizeko 7 espresoa hartu behar du. Trentzainak ordea ezin du ulertu zergatik inork sentitzen duen mundua ezagutzeko bulkada hori, eta Obidiori tren horretan igotzea eragotzi nahiko dio. Obidioren errespetuak eta ulerkuntzak eraginik adiskide berri bat eginen du. Ikuskizun dibertigarri eta zirraragarria, aktoreen lana, txontxongilo antzerkia eta zuzeneko musika uztartuz. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Díaz Ayusok Sánchezi planto egin dio. Feijori baimena kendu dio eta PPko gainerako baroietatik aldendu da. Moncloara ez joatea akatsa dela esan du PPko presidenteak. Presidentearekin egindako bilera errefuxatu du, difamatu egin duelako eta independentistekin ituna egin dutelako. Argazki nagusian, Ayerdi presidente ordeak 2024ko mahats bilketarako azken mahats sorta moztu du simbolikoki Nafarroan, mahats bilketarik laburrenetakoan. Titularrean, mahats gutxiago baina kalitate bikainekoa. Ez egonkortasun klimatikoa eta uzta berdea, ekoizpena 43 milioi kiloraino jeisteko faktore nagusiak izan dira. Erdiko berrian, San Adrian herriko bizilagun batek mozkortuta eta drogatuta, emakume bat eta honen sabelean garatzen ari zen aurra hil ditu. Hori koloreko berrian, inskripzio baskoniko bat aurkitu dute lantzeko meategi batean. Arkeologoa den Jesus Garzia Gazolazen hitzetan, antz handia du Irulegeiren eskuarekin, apur bat zaharragoa. Ezkerreko berrietan, alde batetik, Anteral Nafarroko sektore aeroespazialean nabarmentzen da. Beste alde batetik, defentsak petoa jarri dio foru parlamentuak tiro poligonora egin behar zuen bisitari. Jarraian, estatuak beste 40 milioi eman ditu belateko tunelerako. Bukatzeko atzerritarrei buruzko lege berriak egoitza eta enplegu baimena erraztuko ditu. Diario de Navarraren titular nagusian 10.000 nafar inguru joaten dira urtero notariotzara testamendua egitera. Formalizatutakoen eren bat hermandadekoak dira. Argazki nagusian, David Palacios, Nafarroako jatorri deituraren kontseilu arautzailearen presidentea, eta Jose Maria Ayerdi azken lakuaren gortean. Titularrean, mahats bilketa laburra, baina kalitatezkoa. Nafarroan 43 milioi kilo mahats bildu dira, aurreko urtean baino 13 gutxiago. Eskuineko berrietan, batetik, epaileak ez du onartzen PPren kereia PSOEren legez kanpoko finantzaketagatik. Beste alde batetik, emakume haurdun bat istripu batean hiltzeagatik atxilotu dute. Jarraian, Nafarroako Atletismo Federazioko presidentearen Maria Velazquezen hitzetan, kudeaketa defizitario bat oinordetzan hartu dugu, eta auditoretza bat abian dago. Goiko berrietan batetik 100 urteko atletismoa altsasun. Bestetik, Zubarbarango Immaculada bat Tutera.
Amaitzeko lantzen 2000 urteko inskripzioa aurkitu dute. Gara egunkariaren titular nagusian argi berdea Ipar Euskal Herriko alokairuaren prezioaren erregulazioari. Pirinio Atlantikoetako prefetuak Julien Charlesek atzo sinatu zuen Ipar Euskal Herriko udalerri nagusiak etxebizitza tentsionatutako eremu gisa aitortzen dituen agindua. Eta horrek aukera emango du alokairuaren prezioari muga bat jartzeko azaroaren 25-tik aurrera. Argazki nagusian, goizean gehiengoa duten sindikatuek eta arratsaldean Gernika Palestina dinamikak deituta, Gazako genozidioa gelditzeko eta Palestinaren eskubide nazionalak errespetatuko dituen konponbide bat emateko deia egin zuten atzo milaka lagunek Euskal Herrian. Titularrean, genozidioa gelditzeko euskal deia biderkatu egiten da. Ezkerreko berrian, Talgo eta Sidenor negoziatzen hasi dira. Kinka larrian dagoen tren enpresa historikoan ardurak hartzeko prest agertu zen euskal talde industriala joan den astean. Erakunde publikoen eta inbertsoreen babesa daukan operazioa da, baina negoziazioak hasi besterik ez dira egin oraingoz. Beheko berrietan, alde batetik, duela 2000 urteko inskripzio baskoi bat aurkitu dute lantzen. Beste alde batetik, migrazio eta asiloko zuzendaria den Xabier Legarretaren hitzetan, atzerritarrei buruzko legea aldatu behar da. Berriaren titular nagusian duela 2000 urteko inskripzio bat aurkitu dute lantzeko mehatzeguneetan. Ikurrak IKAE edo IGAE gisa transkribatu ditu Nafarroako gobernuko ikerketa taldeak. Aurkikuntza Irulegiko eskuaren garaitsuko idazkun paleohispaniko bat da. Jatorri baskoia ote duen da ikerlarien hipotesietako bat. Argazki nagusian sindikatuen elkarretaratzea atzo Bilbon. Machen Alkatib ilustratzailearen argazkiak erakutsi zituzten. Titularrean, Palestinarren kontrako genozidioa salatu dute Euskal Herri osoan. Goiko berrian, Zangotzako Nafarroa oinezen antolatzaileak kontent gelditu dira asteburuko bestarekin. Beheko argazkian, Miren Gaztañaga eta Javi Barandiaran ditugu. Titularrean, Zorretan gogoeta bat zaintzaz. Honen ezkerreko berrietan, batetik Euskaltel Euskadiko zuzendaria den Jorge Azantzaren hitzetan, aldaketa guztien ostean egitura egonkorra izango dugu aurrera begira. Bestetik, Lapurdiko 24 udalerri tentsio handiko eremu bihurtuko dira azaroaren 25ean. Eskuinekoetan berriz, batean, biodibertsitateari buruzko COP16 bilkura hasi dute Kolonbian. Bestean, teknologia enpresa handiek energia nuklearraren aldeko apostua egin dute. Euskal Herria irratiaren titular nagusian duela 2000 urteko idazkun bat aurkitu dute lantzeko mehatze gunean. IKAI edo IGAE bezala transkribatu dute ikerleek. Baskonikoa izan liteke eta Irulegiko eskuaren garai berekoa da. Eskuineko berrietan, goikoan, Zurekineko Ane Santzezen hitzetan, sekretismoa dago tiro poligonaren bizitaren debekoaren atzean. Zurekin Nafarroa taldeak EH Bildu eta Geroa Bairekin batera eskatu zuen Bardeako tiro poligonora bisita egitea. Armadak posta elektroniko bidez jakinarazi dio ez dela posible izanen bertaratze hori arrazoi operatiboak tarteko. Tiro poligonoa mantentzearen kontra daude eta sekretismo honek ez du batere laguntzen bestelako jarrera bat izateko. Adierazi du Ane Sánchez Zurekin taldeko kideak. Behekoan foru parlamentariek Bardeako tiro poligonoa bisitatzeko eskaera errefusatu du Defentsa Ministerioak. Zurekin Nafarroak egin du proposamena landa garapen eta ingurumen batzordeko kideekin biosfera erreserbako tiro poligonora bertaratzeko eta baimena ukatu diote, arrazoi operatiboak direla eta. Oztopoen aurrean proposamen eta neurri sorta bat prestatuko du taldeak hainbat erakundeetara eramateko. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteartea, giro freskoa eta motel xamarra izango dugu. Zerua lainotuta egongo da eta tarteka euri egingo du, bereziki kantauri isurialdean eta egunaren lehen zatian. Arratsaldean aterrune luzeak izango ditugu eta urdingune batzuk zabalduko dira. Hegoaldean hodeitza ez da horren trinkoa izango eta tarteren bat edo beste bota dezakeen arren leku gehienetan ateri eutsiko dio eta ostarteak zabalduko dira.
Hegoaldean hodeitza ez da horren trinkoa izango eta tantaren bat edo beste bota dezakeen arren, leku gehienetan ateri utziko dio eta ostarteak zabalduko dira. Ipar ekialdeko haize fina ibiliko da eta tenperaturak nabarmen egingo du behera. Balio altuenak 20 gradutik behera geratuko dira. Asteazkenean giro eguzkitsua eta epela itzuliko da. Goizaldean hodei hondarrak geratuko dira eta behe-lainoa sortuko da ohiko lautadetan, baina eguzkiak xurgatuko ditu eta goizean ia erabat oskarbi geratuko da. Tenperatura minimoak apur bat jaitsiko dira, baina maksimoek nabarmen egingo dute gora eta bazter askotan 20 graduak gaindituko dira. Eki osagaiko haizea ibiliko da. Kaixo, lehen esan dugun bezala, orain Jon Garaiekin gaude, Antsoaingo zinegotzia dena. Kaixo, zer moduz? Egunon, hori. Antsoainen jantoki bat jarri duzu martxan, ezta? Eta, zertan datzak jantoki hau, azaldu guzu. Bai, jantoki hau berez bada 75 urtetik orako entzako jantokia, edo ezgaitasunen bat duen pertsonentzako. Eta saiatu garena da nolabait hiru elementu lotzen. Batetik zaintza, proiektu hau berez Antsoainen garatu dugun zaintza proiektu baten pean kokatzen da. Bigarrena, jendea zaindu bai, baino elikadura egoki baten bidez. Eta hirugarrena, zerbitzu publikoen bidez egitea. Saiatu gara, nolabait jantoki honek hiru erpin horiek barne biltzen ditu bere baitan. Eta nolakoa da jantoki honen funtzionamentua? Bai, nik uste dut garrantzitsua dela jatorria ere aintzat hartzea, ez? Jantoki honen aldarrikapena pertsona helduek egin zuten, pertsona zaharrik egin zuten, eta guretzat hori garrantzitsua da, ez? Azken finean, herrian eskatzen zitzaigune zerbaiti erantzun bat eman diogu, baino protagonismoa eurena zen, ez? Orduan, elementu nagusia hori zezan, bere garaian pertsona hauekin prozesu parte hartzaile bat egin zen, non jantoki baten beharra agertu zen. Denbora bat eman dugu, behar honi gure ustez aldik eta biderik egokiena, landuena eta zainduena emateko. Gaurko errealitatea da, martxan jarri dugula, amesten zen edo aldarrikatzen zen hori, eta gure ustez bada Antsoainen eta ziurrenik edozein auzo herrietan ezinbestekoa den zerbitzu bat. Eta nondik dator behar hori, jendearen behar hori? Bai, esaten dizun bezala, bere garaian diagnostiko bat egin zen, kanpoko enpresa baten bidez edo laguntzarekin. Eta bertan, pertsona hauek pairatzen dituzen behar pilo bat agertu ziren. Etxe bizitzari lotuta, zaintzari lotuta, aisialdiari lotuta eta beste. Eta horietako bat, edo beraiek aldarrikatzen edo kezkatzen zituen oinarritariko bat zen horrelako zerbitzu baten beharra. Jatorria ziurrenik esan daiteke arlo sozialean gehiago kokatzen dela, alegia nolabait bakardadeari aurre egiteko tresna moduan ulertzen zen. Eta klabea hori izan da, jatorria edo oinarria hori da. Eta hortik abiatuta, alegia pertsona hauei sozializatzeko, besteekin egoteko aukera eta bide bat eman nahian, saiatu garena da, esan bezala, jake hori martxan jarriko dugun, izan dadila zerbitzu bat integrala. Eta hori izango litzateke helburuetako bat, beste helburu batzuekin pentsatzen sortu duzue? Bai, gure ustez lehenengo atal horri nolabait eurek planteatzen zuten behar nagusiari, guk Antsoain zaintzen duen herria proiektuaren baitan kokatzen da jarduera hau. Bigarrena gehitu geniona zen, badagola egoera horri aurre egiteko, baina badagola ere osasunari lotutako edo elikadurari lotutako urratxe aproposak ere ematerik, ez? Ez da kasualitatea edo gure helburua, gure asmoa izan zen, ez diogu edozein gauza jaten emango. Jake halako proiektu batean sartzen garen, lehen etsi dugu hasieratik eta ikertu dugu,
dagokien edo gure ustez egon daiteken elikadurarik hoberena ematea osasungarria, jasangarria zentzu hortan, eta uste dugu ere administrazio publiko batek erosketa publikoaren bidez, adibidez gure kasuan, dexente lagundu dezakela ez bakarrik pertsona zaharrek, baizik eta bertako produktuak, produktu ekologikoak, freskoak, horren aldekotasuna egiten badugu, horrek ere zuzenean eragiten du Nafarroan, nekazarien artean, bertako produktore eta ekoizle horiei bide bat ematen, orduan horretik saiatu gara, ez? Nolabait dimentsio bat ematen, eta egingo dugun hau eragin zuzena izan dezan ere gure lurraldean, gure herritarrengan, eta horri deitzen diogu nolabait ikuspegi integral hori, ez? Eta noiz hasi zineten hau dena prestatzen? Eta nola izan da batean prozesua? Prozesu hau berez duela 3 urtetik edo martxan jarri zan, eta oso polita izan zen, porque eurek ere beraiek zaharrak izan ziren, elkartu zirena, eta egia da hor Antsoainen egun daude 2 egunetako zentro, eta oso antolatuak dira. Bada sektore bat oso antolatua dena, oso mugitua, zorionez, eta eurek ere sinadura bilketa bat egin zuten, eta pixka bat presio hori eragin zuten zorionez. Legealdintza honetan izan da guk urrats hau eman dugunean. Hau proiektu pilotoa da, ezinbestekoa egiten zaigu frogatzea ongi egin nahi dugulako. Ez da erraza, batzutan, honek ere behar du finantzaketa potente bat, eta bereziki lasai egin nahi dugu. Lasai, frogatuta, gure helburua baita bitarteko guztiak jartzea hau geratu dadin. Orduan, urtarrilean hasi ginen proiektu piloto hontan, eta urte osoa ematen ari gara azterketa orokorrak egiten. Ze elikadura mota egin dezakegun, non sukaldatuko dugun. Oso polita izan da, gure kasuan, eskolan, gure eskola publikoaren sukaldean, sukaldatuko dugulako, eta sukalde horretan gure herriko eskola publikoko aurrei ematen zaie. Orduan, menua berdintsua da, badaude aldaketa batzuk, adineko pertsonei pentsatuta, baina oinarri hori da, eta askotan, nik uste dut instituzioak egiten ez duguna da, eraginkortasun hori bilatu, ez? Azkenean ere aztertu dugu ze baliabideak ditugun herrian, baliabide horiek ahalik eta hoberen probesteko. Eta jantokia egiten den lehenengo aldia da, edo aurretik probatu izan duzue? Mota honetako jantokirik ez dagon herrian, gu dakigula, esan nahi dut ez dakit, ez naiz hau sartzen orain igual duela 30 urte, egongo zan. Nik uste dut garrantzitsua dela gainera abizenak jartzea proiektuei, ez? Eta guk aldarrikatzen duguna da jantoki komunitarioa dela. Alegia, ez dela jantoki sozial bat. Ez da jantoki sozialen kontra gaudenik, inondik inora kontrakoa, baina hasieratik komunitatearen elementu hori zentrala izan da. Alegia, guk enfokatu duguna da gure adineko, gure zahar hauen artean ze baldintza, ze goera ezberdin ematen dian, eta ahalik eta gehien kontutan hartu ditugu horiei bide emateko. Ez bakarrik askotan errentarekin edo diruarekin arazoak izatea, baizik eta bestelako arazo asko daude, eta guzti horiei bide eman zaie. Gu daukagun esperientzia, eta oso esperientzia ona da, zentzu hortan eskolako jantokia, lehen aipatzen nuena, 2 urte guraso elkartea darama menu osasungarri, jasangarrien aldeko bide hori egiten, eta egindako bide guzti horrek, beraiek egin duten nolabait aurreko lan horrek, guretzat ezinbestekoa izan da, herrian esperientzia hori bazegolako, badakigulako zertaz ari ginen. Orduan, guraso elkartea eta kudeatzen duen enpresa hortan, kasu honetan auzolan enpresa da, ariketa hori luze eman du, eta zorionez guk oso momentu egokian ailegatu gara, lanketa horren onurak gurera, gure jantoki honetara, proiektu berri honetara ere ekartzeko. Eta ekintza hau programa baten barruan gauzatu duzu, ezta? Antsoain zaintzen duen herria izena duena, zertan datza programa hau? Hori da, guretzat ezinbestekoa da ideia hori, ez? Guk esaten dugu Antsoain zaintzen duen herria dela gure herriaren ardatza, edo programa hori irudikatzen dugu, sinesten dugu eta pentsatzen dugu gainera hola izan da orain arte, baina datozen urteetan horrela beharko lukela izan, eta azkenean da gure herriko zerbitzu, gure herriko sektore guztiak aintzat hartuko duen programa nagusia, ez?
azken urteetan akaso bereziki pertsona helduekin, zaharrekin landu egin da, baina programa edo proiektu honen oinarri nagusia da gure jendartea bera. Jaiotzen garenetik hil arte, hor, fase guzti horiek pasako ditugu, eta programa horrek barne biltzen duena da, guk Antsoain eraiki nahi dugula, gure ustez zaintza erdigunean egon da. Askotan esaten dugu honi, baina horrek zer esan nahi dut. Aterki horren baitan kokatzen ditugu programa guztiak. Jantokia, horietako bat bada ere, baina desente askoz gehiago ditugu zorionez. Eta noiz sortu zen programa hau eta zeintzuen artean udala bakarrik dago sartua edo beste kolektibo batzuekin egin duzu? Bai, programa berez jatorrian da lehen aipatu dizudan diagnostiko horretan, ez? Egin zen prozesu parte hartzaile bat, non hainbat helburu jarri ziren eta hortik nolabait atera zen izena bera, ez? Hor adostasun maila handia zegoen, zaintza erdigunean kokatu nahi genuela, baina horrek ere tresnak behar zituela. Horrek definizioan aurrera begirako urratsak behar zituela, gutxinaka edatzen goaz, ez? Programa honen oinarri nagusiak, eta ja duela 2 urte jaio zen, ofizialki ez dakit nola zen programa hau, eta programa hau hasieratik udalak bere gain hartu zuen, baina beste hainbat kolektiboen parte hartzearekin batera. Bereziki, pertsona zaharren antolatuak edo individualak, baina programa honen talde motorrak barne biltzen du nolabait herrian izan ditzakegu zerbitzu oso ezberdinak, kirolatik hasita, gazteria, kultura eta beste. Hor barne biltzen da gure herriaren izaera guztia. Eta zerbitzuari dagokionez, edonor joan daiteke, esan nahi dut, adin bat daukaten pertsonak, baina edonor joan daiteke... Bai eta ez. Esan nahi dut, guk pentsa Antsoainen 10.600 biztanle gara, eta 1.900 dira 75 urtetik gorakoak. Gure herria zahartzen ari da, Antsoainen ezin da gehiago eraiki, eta beste herri batzuk igual gaztetzen ari diren bezala gurea zahartzen ari da. Orduan, proiektu hau irekia da 75 urtetik gorako 1.900 biztanle horietako edozeinentzat beti ere ezaugarri batzuenpean. Orduan bere garaian proiektu pilotu honetan ere parte hartzeko apuntatzeko epe bat eman zen, eta gero ezaugarri batzuen arabera erabaki da zein parte hartuko luken. Alegia egon da eskaintza baino eskaera gehiago, halakotan gertatzen den bezala. Orduan egon da zerrenda bat zain dagoen jende bat, eta kontziente gara gainera ziurrenik egun hauetan martxan jarri dugula oso giro polita sortzen ari da herrian eta interes handia sortzen ari dela. Orduan, gure asmoa bada ahalik eta pertsona gehienei zerbitzu hau ematea, baino oso modu neurtuan, bereziki kontrolatuan, eta ez duguna nahi da ez dakit, gauzak azkar eta gaizki egiteagatik hanka sartu, eta orduan, bai, jende guztia parte hartu dezake bai teorian, baina ezaugarri batzuen arabera erabakiko dugu zein lehenetsi eta zein ez. Eta momentu zenbat pertsona hartzen ditu? Momentu honetan proiektu piloto honek 2 jantoki mota barne biltzen du bere baitan. Badira 11 lagun momentu honetan bere etxeetan zuzenean janari hartzen dutenak egunero. Eta egoera hori ematen da oso perfil berezietan. Normalean zailtasun handiak daudenean bakoitza bere kabuz gauzak egiteko, kalera ateratzeko eta beste. Igual zailtasun fisiko eta bestelako gehien dituen pertsonak. Aldiz, daude beste 40 lagun jantoki fisiko batean, eguneko zentro horietako batean, ostoki zentroan, egunero biltzen direnak. Eta hor, proiekzioa eta programa bestelakoa da, baita perfila ere. Lehen esandakoa, ziurrenik etxetan jasotzen dutena ezinbestekoa dute zerbitzua bere egunerokoan, eserita dauden horiekin oso gora ezberdinak badira bere kabuz lasai asko egin zezaketenak, baina hor bereziki lanketa sozial hori egiten dugu, ez? Bakardadean edo beste egoera batzuetan, saiatzen gara behartzen jendea egunero jaisten, bere eguneko dinamika aurrekoan hitz egiten genuen, ez? Hau dira pertsona batzuk, igual hainbat egun ematen zutela jendearekin elkartu gabe.
Orduan, bada bide bat horretan laguntzeko, eta bereziki Antsoain handia da, baina era berea txikian. Herri txikia da, zentzu hortan. Orduan, helburu horietako bat ere sozializatzean da, jantokiko ordu hori baino haratago sortzen ari diren sareak. Eta beraien artean ere dagoen eta egon daiteken lotura, ez? Orduan, dena berrebiltzen. 51 lagun dira gaur egun parte hartzen dutenak. Eta etxean jasotzen dutenak, jasotzen dute menu bera, ez? Osea, jantokira joaten direnen menu bera? Ez, tamalez ezin izan dugu eta hor badago nolabait baliabide tekniko edo logal bat. Lehen aipatzen dizun 40 lagun hauek non eserita leku berean bazkaltzen duten, horien sukaldatzea egiten dugu eskolan. Eskolan egun horretan aurrek ere jango duten menu bera edo aldaketa oso txikirekin pertsona hauek jango dute beroan esaten dena. Beroa dago, termoetan eta beste etxeetan aldiz, bere errealitateagatik eta segurtasun eta hainbat konturengatik janari hori oztuta jaso behar dute. Orduan, prestatzeko modua eta baldintza guztiak zergatik batzutan dagolako tarte bat, 2 ordutako tarte bat bazkari hori jasotzeko. Orduan, temperatura jakin batean joan behar du, baina kasu honetan hotzean. Orduan, hor tamalez ezin izan dugu menu bera izan, baizik eta logikak eta legeak eta baldintza honekin egiteak etxeetan jasotzen dutena pertsona horiek jasotzen dute auzolanek duen sukalde zentraletik, eta beste aldiz gure eskolatik da. Eta jantokian, fisikoki parte hartzen dutenek, txanda berean jaten dute denek? Bai, momentuz hori da ere, frogatzen ari garen guztia, ez? Beraiek badute ordu bat erdietan etorri behar dira, eta, badakizu, normalean 75 urtetik gorako jende guztia jubilatuta goten da, eta normalean batzuk ordu batetarako, ordu batak laurden gutxi, beti presaka eta hor izaten dugu hilaratxo bat, eta oso ongi jarri dugu lekutxoa beraiek badute prentsa irakurtzeko, eta orduan, momentuz, zerbitzu bakarra dugu, ordu biak laurden gutxitan hasten dena, baina prest egon behar dute ja ordurako, eserita, eta ordu oso batean emango zaie, eta aukera ematen zaie ere bertan ondoren egoteko, lasai asko esan bezala irakurri, kartetan ibili, gero atxaldean ere zentro horretan jarduera pilo bat daudelako. Orduan, badira egoera batzuk oso politak, non, pertsona bat akaso bere etxetik edo lehenago, baina, igual 12etan aterako dan jantokiaren norabidean jartzeko, eta gero bere jarduerak direla medio, etxera arratsaldeko 8etan joango dena. Guretzat, gune edo aukera hori ematea eta probestea oso polita da, polita eta garrantzitsua. Eta momentuz nolakoa da erantzuna? Bikaina askotan ematen du, saltzen dugula elementu hauek, ez? Baina guk kezkatuta geunden, beti hasierak zailak dira, ez? Eta oso pozik gaude, oso ongi hartu delako, benetan, sorte handia daukagu hemendik askotan gure sukaldariarekin, Iñaki ere, hor zoriondu behar dugu. Esan nahi dut oso zaintza hori ere oso ongi egiten ari dela detaile guztiekin, ez? Udaletxetik ere apostu argi bat egin genuen, badago, esan nahi dut, jantokian bertan zerbitzua ematen duen pertsona bat, baina horrekin batera udaletik apostu egin genuen hezitzaile bat ordutegi horietan egoteko. Alegia, badago pertsona bat espreski eta batzutan bi, baina bat espreski ordutegi osoan, non pertsonen jarraipena egunero egiten duen zerbitzutik kanpo. Igual lagundu dezake, baina helburua da beraiek ezagutzen duen pertsona egunerokoan ikusten nola dauden, zergatik ez diren etorri, eta hortan datza, programa honen ezaugarri nagusia da intzidentzia hori egitea. Pertsonei beste baliabide batzuk eskaintza, zahartzaroa ere ulertzea beste modu batean, modu zabalago batean, ez bakarrik zerbitzu itxi bat ematea, baizik eta zahartzaroa ulertzeko oso modu ezberdinak daude, eta aparte modu ezberdinak bizitzeko ere modu horiei bidea ematea. Hori izan da gure apostua, eta horregatik ere hezitzaile bat dago beti euren ondoan, zirikatuz, zaintzen eta pixka sasatuz, eta beraiek oso balorazio ona egiten dute bai. Eta eboluzio positibo bat ikusten dute?
Bai, guk kezkatuta geunden adibidez elikaduran, ez? Porque lehen aipatu dizut guk elikadurari tamainoko garrantzia eman diogu, eta badakigu batzutan elikadura osasungarria eta jasangarria aldaketa batzuk ekarri dezakela gure etxetan jaten ditugun gauza batzuekin, plater batzuk bereziak dira, sasoiko barazkietan jorratzen da, orduan esaten genuen, honek ze, eta begira, zentzu hortan oso polita izan da, porque jende zaharra normalean bere haurtzaroan, hemen Nafarroan oso ohikoa zen baratzaren ondoan bizitzea, edo bestelako ikuspegi hori. Norbait ongi ezagutzen badu sasoiko produktuak zer diren, eta garai hartan orokorrean ere beharra handiak ziren, orduan hori oso ongi baloratzen da, eta oso pozik daude zaporeekin, eta plater bereziak probatu dituzte, normalean pertsona helduek jaten ez dituztenak. Nik gauza batzuk ere beraiekin batera ikasten ari naiz, ez nekien adibidez pasta o makarroia jende zaharrak ez zuela oso gustoko, batzutan halako gauzak eta ara, ze gogoak eta ze nahiak diren hortan, baina orokorrean oso pozik daude, bai zaporearekin, bai zerbitzuarekin. Eta jarreraren aldetik edo psikologikoki aldaketa bat nabaritu duzue? Ziurrenik oraindik goiz da, ez? Gu dugun kezka da proiektu piloto honek ez digula emango nahiko genituzken datu guztiak. Hori da gero gure bigarren erronka nolabait esatearren, ez? Benetan inpaktu hori neurtzeko denbora tarte bat gehiago beharko genuke. Gu momentuz eta gainera ebaluazioa 3 hilabeteko proiektu pilotoa da. Nahiz eta esan bezala guk oinarria jartzen ari garen gero jarraitzeko, froga asko egin behar ditugu erabakiak hartzeko, eta egunerokoan egiten dugu jarraipen bat zertarako, hainbat elementu ikusteko, ez? Beraien eguneroko jarrera ze aldaketak eman dira, ze onurak ekartzen dio pertsona baten sozializatze ariketari ateratzea edo esateratzea. Elikadurari lotuta zaila izango da, 3 hilabetetan oso zaila da ikustea elikadura aldaketa batek ze onura. Baina ja proiektatzen ari gara hori ere, ez? Proiektu honetan hasieratik osasun etxearekin egin dugu harremana, zerbitzu sozialen mankomunitatearekin, orduan elkarlan horretan elementu asko detektatzen ari gara, aztertzen ari gara, ahalik eta ebaluazio integralena ere izateko, ez? Eta hortik ere ondorioak ateratzeko. Momentuz ikusten dena da zoriontasuna. Oso polita da, ni gaur bertan adibidez gero bazkaltzera joango naiz beraiekin ere, eta dituzten baziladak, barreak, eta hori noraino neurtu daiteke sintoma on bada, ez? Bai, eta, noiz erabakiko duzue hau luzatuko den edo ez, eta zeren arabera? Gu ja pixka bat esaten izuna ez, urtarrian hasi ginen proiektu piloto honekin, eta gu ja zehaztuta dugu abenduaren lehenengo 15aldia behar duela izan azken ebaluaketa eta erabakiak hartzeko unea. Bai eta ekonomikoki aurrekontu batzuei lotu behar zaiolako, bai eta aurreikusten dugulako proiektu hau horrera ingo badu ziurrenik berriro ere pertsona guztiei apuntatzeko aukera eman beharko zaiela eta logistikoki baduelako lan handia, ez? Orduan, esan bezala, egunero neurtzen ari gara, 15 behin ebaluazio ariketa espezifikoak ditugu, baina azken erabakia abenduaren lehenengo 15aldian hartuko dugu. Zeren arabera hartuko dugu, batetik izan duen inpaktoa, nahiz eta guztiz gauza batzuk ezingo ditugu neurtu momentuz, baina esan nahi dut ze harrera izan duen, zentzu hortan. Ze gabezit, ze arazo logistiko eta nabardura asko daudelako, eta elementu nagusiak horiek izango dira, eta bereziki 2025erako ditugun aukeretan eta beharretan nola kokatu proiektua, hori izango da, klabe. Eta luzatzekotan aldaketak egingo dituzue, edo horrela dagoen bezala? Ez dakigu, esan nahi dut, dimentsioa hortik etorriko da, ez? Eztabaidaren dimentsioa izango da. Posible dugu momentu ondan adibidez kopuruari dagokionez igoera bat egitea, ziurrenik posible izango litzateke, baina gure galdera da, ja ez da kontu ekonomiko bat inondik inoenean merezi du, esan nahi dut batzutan, azkarregi joate horrek noraino, hori izan daiteke bat, ez, dimentsioa esan nahi dut, parte hartzearen zenbakia.
Bigarrenik, hainbat gauza ongi funtzionatzen ari da, menu hori ontzat hartzen da, ziurrenik aldaketa batzuk egin beharko ditugu, beti egiten dira aldaketa, jo, hau ez da ongi funtzionatu edo bestea, edo ordutegi honekin ez gara asmetzen ari, edo orduan, edozein kasutan berrikuntzak eta gehikuntzak egongo diela, hori garbi dauk. Uste duguna da, estrukturalki asko zaindu dugu proiektua, guretzat ezinbestekoa litzateke definizioan esaten genuenean estrukturalki zer da, zaintzaren elementu hori, alegia guk ez dugula bakarrik jaten eman nahi, udalak inbertsio bat egin nahi duela arlo teknikoan ere pertsona horiek beraien beharrak garatzen jarraitzeko, gaur hori ere inbertsio bat behar du izan, ezan bezala edozein elikadura emateko prest ez gaudela, hau ez dugu egiten badago, egin ditugu ikerketa batzuen baitan, sektore honi, helduei, kenduta gartzeletan, bada diru gutxien gastatzen den edo inbertitzen den sektorea. Oso gaizki jaten da, normalean, erresidentzietan eta beste. Gu hortik abiatzen ginen ere, orduan esaten genuen, gu ardatzak ez ditugu aldatuko. Gure ardatza, gure proiektua barne bildu behar du, gure zerbitzuekin, zerbitzu publikoak honen mesedetan jarri behar dugu. Ez dugu privatizatuko ezer, guk izan behar dugu. Sozialki arretarako eta bitartekoak garatu behar ditugu eta elikadura egoki baten bidez izan behar du. Ardatzak horiek, aldaketak ziur hobetzeko, baina ardatz horiek ez ditugu gituko. Eta parte hartzailei galdetuko diezue zer aldatuko luketen? Bai, egia da, esaten dizuna, egunerokoan hor lanketa registro pilo bat egin ditugu, eta registro horiek oso bitxia dira, bada usaimenetik hasita batzutan, gustoa ere barne biltzen du, baina ordutegia diela, ez aitzer, beraien harremana, beraien egunerokoa, dena aztertzen ari da, hori egiteko lanketa handia egin genuen aurretik, ez? Nolabait pentsatzeko hau ematen denean, probatuko dugunean, plater bat jarriko dugunean, ze galdetu nahiko genuken, ze neurtu. Halako proiektuak garrantzitsuak dira lan asko egon da aurretik, nik oraipatu nahi dut ere talde motor bat daukagu, non zinegotzi batzuk gaude, baina badira ere beste udal langile batzuk, mankomunitateko langile bat, eta benetan izugarrizko lana dakar halako proiektu bat garatzea. Uste dugu horretan asmatu dugula eta kapazak baldin bagara hor ditugun datu guztiak ongi registratzeko eta pixka bat ongi ebaluatzeko ziurrenik emaitza bikaina izango da. Bueno, Jon, ja bukatzeko, zer da hemendik bukarako ebaluazio horretara arte, zer da espero duzuena proiektu honetan? Bueno, nik uste dut dela herrian garatzen ari den girotxo hau mantentzea, esan nahi dut. Ez da broma honen atzean daukagun zibilizatzeko beharra, esan nahi dut. Hori aurrekin eta pertsona helduekin oso modu ezberdinean gertatzen ari da, baina askotan gertatzen da zaigu menu jasangarriak eta aldaketa hauek egite resistentzia handiak egoten direla. Orduan, guretzat oso garrantzitsua da probatzea posible dela lehen aipatu dituen ardatz horiek, baina gainera gustora hartuta. Ulertzen badirudi gaizki jan behar dugula edo jango dugula ez dakit zer, hor daude, ez. Posible da jendea zaindu, posiblea da oso modu osasuntsuan elikatu eta gustagarria izatea guzti hori. Hori guretzat klabea da horren zaintza eta baliabide asko jarri ditugu hau ongi ateratzeko eta uste dugu giro horrek ahalbideratuko duela ez bakarrik gainera horientzat baitzek eta oso historia polita dena eskolan 200 piko haur jaten dute, oain pentsa bera itatxi amatxi asko eta hor ez dakigu oso garbi, baina sortuko dan giro horretan oso gauza politak etorri daitezke. Bueno, mila esker zuri gurekin ona hitz egitera etortzeagatik eta, bueno, zuen proiektu polita gurekin partekatzeagatik. Eskerrik asko zuri. Ongi. Gaurkoz hau izan dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Ondo segi, agur!
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.